Chelsea hautatzen du beti. Berak esaten du, Chelsea duela gogokoen, Chelseakoa dela bera. Niri pena ematen dit horrek. Nola ez den euskal talde baten jarraitzailea. Ni zure adinean atitekoa nintzen esaten dion nik, santaia emozionala eginez. Baina atletikek beti galtzen du eta kesatzen zait bera. Nik nahiago dut Chelseakoa izan eta Champions League irabazi. Burun makur ateratzen naiz bere gelatik. Gaur ere, Unairen gelara sartu eta plaian jolasten aurkitu dut. Berri on bat du zuretzat, esan dit Irebarre eginda. Atletidekin ari naiz jolasten eta Champions League irabasteko sorian gaude. Nik ezin nion posari eutzi. Azkenean ere, bide zuzen hartu du mutikoak, pentsatu dut neure kolkorako. Baina lako batean, konturatu naiz, atletikoko jokalari bat beltza zela. Nor da hori ba, galdetu diot, ez dut ezagutzen. Hori Drogba da, Chelseako horrelaria. Fitxatu egin dut atletikerako erantzun dit berak. Eta baita ere Torres eta Messi. Munduko talderik onena da orain atletik. Argi dago mutilonekin ez dut ezer eginik.